Pobreen aldeko 3. egunaren harira, 1000 ikasle baino gehiago batu dira gaur Bilbon. Pobrezia egoerak ikustarazteko tailerretan parte hartu dabe lehenengo eta katedralera joan dira gero zeinu bateratuan parte hartzera. Santiagoko Elizan gotzen laguntzaileak harrerea egin deutzie eta pobrezia egoeren aurrean itxaropen printzak izateko eskatu deutzie. Persona guztiek ez daukiez aukera beretsuak. Badakigu danek ez dabe aukeratzeko modurik izan. Baina guk gaur argi daukagu beti eta beti pobreziaren kontra egon behar dugula. Horregaitik, gagoz gaur ere hemen pobren aldeko eguna ospatzen. 1000 kandela led baino gehiago piztu dira geure inguruko pobrezia egoeren kontra. Gaztetxez, mirad bien y encontraréis, si es que tenemos los ojos abiertos, seguro que vais a encontrar cerca una persona que no encuentra trabajo, que no tiene amigos, está triste. ¿Qué nos pide hoy Dios? Atiende a lo que pasa a tu alrededor, adi egon, porque muchas personas cerca y lejos necesitan tu ayuda, necesitan nuestra ayuda. Bihar Basaurin pobreen aldeko 3. egunaren 2. jardunaldia egingo da. Tailerrak eta elkartasunezko eta kulturarteko bazkari bat izango dira egunaren ardatz. Bazkari amaieran bertan izango diran 300 lagun baino gehiagoren arteko zeinu bateratua egingo da.